Bai, bueno, ikusi beharko zan hor, nun ezkondu dian, nun bizi dian, eta horren arabera, gero, ea seme alabak dituzten, ze azkenen hemen adin txikikoak daudenetan, ordenamendua saiatzen da, gero beto edo okerrago lortzen du, baino nolabait adin txikiko hiek babesten ez. Eta orduan bai daude ingurabar batzuk askotan kontutan hartu behar dienak, eta gaur egun honekin lotuta gogatu naiz, adin txikikotaz hitz egiten nahi naiz, baino gaur egun ez dira bakarrik kustodiak eta bisitak adin txikikon gain zehazten, baizik baita ere etxeko animalien gan. Batez ere, txakurren gan, ez dakiten zuen duela aste bat atea zan notizi bat ez, Santanderreko epaitegi batek, txakur baten gaineko kustodia ezarri dula, azkenean, zuzenbideak baita ere gaur egungo realitatera egokitu behar du ez, eta askotan, txakurrak dira, bikoten umetxoak edo, esan dezakegu.